Bizipoza Etiopiara, Bizipozaren eskutik elkarte eta abesti berri bat ezagutuko ditugu gaur. Elkartasuna zer den ongi baino hobeto dakite, Etiopia Utopia elkarteko lagunek eta zuek ere parte hartu. 600-44-565 mezuak deitu nahi duzuen. Etiopia Utopia elkarteak proiektu asko garatzen ditu gerra dagoen Tigraiko eskualdean, emakumeen eskubideak, osasungintza, kirola eta abar luze bat. Gurekin dira bikide, Ainara Lasarte eta Josu Jauregi. Aupa bikote, arratsaldeon. Ainara eta Josu, ongi etorri bioi. Ongi etorri. Beno, gaur Etiopia Utopia elkartea ezagutu nahiko genuke. Nola sortu zen, noiz sortu zen, Josu? Bueno, nik hasieran enitzen, baina 2009 sortu zen. Imanol Apaletegi lehendakaria, Angel Olararen ekin bisularia, haneoten da Bukron, eta han urte asko hogeita damakizi 10 bat urte, eta hori han hasi zen lanian, eta gero sortu zuen beste batzuekin fundazioa. Eta ni 2011an ez zautu nuen. Fundazioa eta Imanol eta Angel Olaran bai. Bai, Ainara, nolabait Angel Olaranek ikusi zuen elkarlana beharrezkoa zela, ezta? Bai, azkenean handagoen egoera eta handauden beharrak eta batez ere baliabide ekonomikoak, zeberak horrekin itentzun pixkat lana, ikusten zuen, hemendikan ere ekarpen hori beharrezkoa zela, ez? Eta, Imanolek kontaktu hori egintzun, eta hortik hasi zen pixkat bidea, ez? Gero luzea izan da, gauza asko aldatu dira, baina bidea hor hasi zen, bai. Eta zein da elkartearen helburua? Azkenin bertako ongizatea bermatzea, gure helburua da pixka bat laguntzea, bertan bizi diren pertsonei, beraien bizi kalitatea hobeagoa izatea eta beraien bizi nahi hori, bertan gelditzeko bizi nahi hori pixkat bermatzea, ez? Bai, azken finean, Josu, garapenerako lankidetza proiektuak lantzen dituzue bertan. Bai, bueno, hasieran guk egiten duen diru laguntza eman, gehiago. Baina gero azken aldea ikusi egin duen, bueno, gu nahi genuen bezala proiektu batzuk ez ziala ondo lantzen, haien eskutan utzita. Eta gero egin duen ikuspegi aldatu, eta han eduki dugu persona bat 3 urteetan liberatuta bertatik kontrolatzeko, eta gu hemen lanian, ez. Eta, bueno, resultatuak asko zubiak eman ditu. Beraz, zuek esan dugu Tigraiko zonaldea, ez da, Etiopiako Tigraiko inguru horri laguntzeko ari zarete lanean. Zein da une honetan inguru horren egoera? 2020ko azarotik edo gatazkan daude, eta momentu honetan gure konexioan oso zaila da. Bertako ONG lokal batekin iten genuen lana. Beraiekin bai daukagu kontaktua, baina internetek arazak daude, kontaktua beraiekin eukitzeko arazo handiak daude, eta dakiguna hori da, gatazka dagoela, gure proiektu guztiak geldituta daudela, ze momentu honetan laguntza humanitarioa bidaltzen saiatzen ari gea, hortarako ere arazoak izaten ari gea, eta esperantza da egoerari buelta ematea, eta hemendik gutxira berriz junalizatea, eta genitun proiektua martxan genitunak, eta jarraitzea proiektu horiekin. Horietako proiektu batek zer ikusia du urarekin, Josu? Bai, ni 2019ko urria eta azaroan izan nintzen, proiektu bat teknikoki hango ardura du. Naiz eta hemen Ainarak eta bere bikotik idea Alexek hemendik lagundu proiektuai bideratzen, baina junitzen Igor Montutxi Donostiarrekin, esken nik inglesez ez dakit eta arek landuzian kontaktua izaten. Eta hemendik ingen duen garatu eskola batian ingen dituen 2 depositu 300.000 litrokoak. Hankontu izan, udan, euri ikendula, normalian, nahiz eta 2000 amarkadan urte batzuk euri gingabe oso gutxin dagoen, baina normalian udan ikendu. Zer da, lurra da oso xurgatu asko ikendu, eta 3 hilabetea desertu bihurtzen da. Eta guk han eskoletan ingen duen 2 deposituin 300.000 litrokoak nun euri ikendu nian, teilatuko ura bideratzeko.
Eta helburua zen, oso zaila da, depositu kitia, baliabidea diala medio eta beste ez. Eta guk teknika bat ferro-zementu izenekoa landu genduen. Gure helburua zen finantziatu, baina teknika eakustea. Eko beste kolegio batian, beraiekin ziruzen beste bi bakoitze 60.000 litrokoak ez. Eta funtzionatu zuen Bai, betezian, zorionez, eta guendik ez dira lertu, gudakion arabera, ez? 7 zentimetro lodiako hormakin irauten du. Sistema, bueno, nik ez nuen ezautzen, baina nintzen teknikari, eta baina hauen launtzakin, eta ausardia pixkatekin, eta intuizioakin, eta ondo kalkulatuta. Ainara, nekazaritza lurrak mantentzeko ere ari zarete lanean? Bai, azkenean beraien elikadura subirotasunare bai kontuan asko baloratzen dan, eta han gertatzen dena da berak esan duna. Urtean zehar egiten den euria, gutxi grabera Euskadin egiten den eurian berdina da. Baina ze gertatzen da, 6 hilabetetan egiten da konzentratu. Orduan, han euri intentsitateak oso altuak dira, eta euria errekan etortzen denean dena eramaten du. Hemen eurita handi bat izaten den bezala, han berdina gertatzen da. Ze gertatzen da, nekazaritzako lurrak erreka bazterretan egoten diela. Orduan, euri horrek dena eramaten du. Eta beraiei lurrak entzen diazkenean, eta beraien bizitzarako beruten janariaren zati bat, ez, azkenean hor juten da. Gure lana zein izan da, arazo hori pixkat konpontzea, ez? Eta hor iten degun lana gehien bat izan du da, erreka ertzetan, zuhaitzak, hango zuhaitzak, handiela bambuak, eta landatu izan du dira, zertarako, zain horiekin lur hori lotzeko, eta orduan euria etortzen denean, lur hori bertan gelditzen da. Eta, beste teknika batzuk, harriare bat jarri izan du da, segun zelekutan, oso fuerte datorrenean ura, horrekin besteko, eta beraien lurrak behintzat mantentzeko. Eta egia esan oso pozik zeuden proiektu horiekin. Kainabera, bereziki kainabera bat zuen proiektua, eta gero beste zati bat bihar nahintzan, ez? Baina kainaberak azitzen dienez, bakarrik ura saietsu bere lurra baizik ezetasunak belarra sortzen du. Eta han behiak, eta hauntzak, eta janaria, kakotxatzean urte duziko bermatuta daukatez. Edo aberastasuna alde guzita sortzen du kainabera proiektuak. Eta osasun gintza ere lantzen duzu, Josu. Gainera, hango medikuak ona etorriak ere badira, eta hemengoak bertara joanak ere, bai ez? Hor elkarlan bat egiten duzu, Bai, Donostiko nola Imanola Paletegi lehendakaria sendagilea nola dan, horrek indako lana, da Donostiko ospitalea eta Mekeleko ospital unibertsitarioan algar trukaketa daude. Trukaketa gehiago guk haiengatik ikasi, baina haiek guregandik ikasten dutez. Eta sortu dira, erreketan zehantzako zea bat. Hori bereziki oso garrantzitsua omen da, ez da, Josu? Erredurak nola zaindu jakitea? Eske han ezago ez, han kalean ikusten duzu, jende pila eta erretza eta zaindu gabe. Gainean ez da osasungintza publikoa, diruk ez baduzu, hil irentzea eta hiltzez bazea, aldan bezala ez. Odune, Gabilondo sendagileak kuzezetako zea, junda 3 urtetan, jubilatu eta beraie eakustean, ospitalian ez. Eta gero baita ere erizainak eguten dira, azkenan izan ditzen 2 erizain juntzian, eta haiek ere bereziki maternia amatasunean iten zuten hemen Donostin, haiek han eakustea ez. Eta beti izan trukaketa, hemen gauz asko eman ditugu, hemen ospitaletan pixka zartu igala, igual mailak, aparatuak zehatzeko, eta harajun, eta han ezatzeko. Erredurak zergatik gertatzen dira? Azkenean sukaldeko suak etxean lurrean bertan eukitzaituzte, eta beraien sukaldatzeko moduare bai oso, azkenean oso... Horri ikusten ari gara, ez da? Hori da, bai. Hori da. Sukalde bat. Horrek ematen du altura doka, 30 zentimetro gehien bat, 25, eta gero etxiak nola, etxe bizitzan normal angua da, 15 metro, 20 metro ez dira jatzen, media. Tor bizia, 2 ume, 4, 10, batzetan amona, atxona, gizonak ez egin nun ibiltzen dian, gehienetan, notik. Eta jostatzen, askotan eroi eta bereziki txikia balen bagira, erreiten dituzte. Eta gero baita ere,
porcentaje handi batian erretzen da argi indarra, hemen hainbat kable ez daude, baina egoera askotan eskukin hartzeko mon. Eta horiak eskukin ikutzeko, inungo babesik gabe, horre jende asko hil eta erretzen omen da, estadistikot. Eta erredura benetan gogorrak, Ikusiko ikusten ari gara, eta... Hemen launtza egun daiteke, ez dago launtzik. Ez dago, eta guain Gabilondo gindu lanarekin, suposatzen da, Mekeleko ospitalean, pixka eta idutera lantzen, baina Bukroko ospitalean ez dago, ez zeolakoik, ez zertxo. Ainara, beste proiektu bat ere baduzu emakumeekin lotua dena, ezta? Bai, bai, azkenean emakumean higienearekin, ze han gertatzen dena da aurrak, neskatilak, bai hierokoa jaisten zaienean, eskolara jutea uzten dutela. Zergatik? Ba, hierokoa izatea ez dagolako, esango nuke ondo ikusia. Tabua da? Bai, tabua da. Orduan ze gertatzen da, beraien eskolarizazio prozesu hortan, piat galtzen dute, da azkenean eskola uzten dute aurrak, neskatilak batez ere. Hori konpontzeko proiektua azkenean izan zen alde batetikan azpiegiturak hobetu ziren eskoletan, esan nahiko genuke komun bat jarri zen, ura jarri zen komunean, eta gero gelatxoren bate beraiek hieroko mina baldin mazuten, edo deseroso baldin mazeuden, gelatxo bat egokitu zitzaien, erakutsi zitzaien konpresak eta josten, eta oialekin, eta pixkat hori lantzen, eta gero formakuntza eman zen eskolan, bai mutikoi, bai neskatiei, bai irakaslei, esanez, pixkat tabu hori esan dezuna, pixkat hori deusesteko edo behintzat esateko, hilerokoa gauza normal bada, ez? Osasuntxu dago neskatia baten prozesu naturala da, eta behintzat eskolan integrazio hori, ez? Lortu nahian egin zen proiektu hori, eta egia esan oso polita izan zen. Gero esaten dute, gaine ontzanan emakume bat 8 hilabete fundazioak liberatuta hori bideratzeko, eta neskatilak gehien nahi, amak ere ez diote esaten hileko etortze zaienik. Imaginatu ze trauma. Ez daukate gurik, ez daukate garbitzeko zeak, eta gero eskolako bereziki mutilan aldetik izugarrizko bazterkeria jasaten omen dute, ez? Usaia, ez dakit. Ez malan dagoen horre egiteko eta horretan ere laguntzen ari zarete. Amaia Agirre, arratsaldeon, entzun duzu Tigrai eskualdean beharrak izugarriak dira, eta behar horiei erantzuten saiatzea edo aldenean laguntzea behintzat, hori ez da utopia bat. Ez da utopia bat, baina egia da, ez dugu ahaztu behar guda edo gerra latz baten erdigunean ere badaudela, eta lurralde jipoitu bat dela, ez. Bere lurraren alde egiteagatik, bere lurretik alde egin behar izan duen lurralde bat. 3 milioi pertsonek utzi behar izan omen dituzte euren bizilekuak, gerra dela medio, eta medioetan ez da gehiegi entzun, ez nik behintzat. Etiopia omen da errefuxiatu gehien dituen munduko 2. herrialdea. Lur eta ur tokia behar luke, eta hori utopia da gaur egun. Etiopia eta Europaren miopia uste ez diala oso uztargarriak. Eta esango nuke ur depositu bat eraikitzeko izerdi tanta asko depositatu behar direla. Eta ur estanke bat askotan estankatuta geratzen dela. Eta mugitzen ez den herriari ere harriari bezala ese goroldioa lotzen zaiola. Beraz, ubideak ur eta lur libreak izateko modu egiten dugun danon artean. Zoragarria, Amaia, zoragarri ezin zen hobeto esan. Ainara, zer da zuentzat bizipozaren parte izatea? Guretzat azkenean izan da, jendea guri gehiago ezagutzea. Eta nik uste Etiopia ere bai, gehiago ezagutzea jendeak. Eta hori guretzat arrakasta. Josu, esperientzia ona izan da? Bizipozarekin izan duzuena? Izaten ari da? Bai. Eske, Ainarak esan duen bezala, gu konturatu ginen, hemen jende multzo handi bat, lan asko egiten aizalo aiginan la, eta diru lantza emandako jendiare bai, diputazioa, udaletxe batzuk bustidia. Baina konturatu ginen, agian ez zehola hemen gehiagi sozializatuta.
Eta orduan, guretzako biziposa bezalakoa da leio handi bat, ezautzera emateko gutxienez gu Etiopiako egoera eta gu fundazioan egiten egian lana ez. Abestia ere baduzu orain, ezta? Ainara, Ane Labakak idatzi ditu hitzak, Xabi Zabalak egin du musika, abestu Demode Kuartekoek egin dute. Gustatu zaizu abestia? Bai, oso ritmo oso polita du, bertakoa gaina, ikusten da nondik datorren, eta nik uste oso gurekin konexioa handiko kanta, bai. Bueno, ari garen zuten, Bizkaia garen zuten, eta aurrera xeago, baina berehala ikusi eta gozatu ere egingo dugu, baina orain protagonista gehiagori egin behar diegu agurra bizipoza egitasmoko mundu bat non abestiaren hitzak egin ditu Ane Labaka bertsolariak eta kantuari ahotsa Demode Kuarte taldeak jarri dio gurekin dira Ane Labaka eta Iker Uizi. Kaixo. Oie, torri, bikote. Kaixo. Eixiri lasai. Mila esker etortzeagatik. Ane, nola sortu zen proiektuan parte hartzeko aukera hau? Bueno, niri Bizipozako Leire Eliztegik egin zian proposamena, eta zuzenean, hirukoak osatzen dituztez, kasu honetan Etiopia Utopia elkartea, Demode Kuarte taldea, eta hiruro jarri gintuzten harremanetan. Eta lehenengo pausoa izan zen, nik argi neukan abestiaren letra sortzeko edo elkartekoen gana jo behar nuela, eta lehenengo beraiei entzun behar niela, zein zen beraiek abestian transmititu nahi zituzten ideiak, edo pixkat zein zen beraiek hori zabaldu nahi zuten mezua, ez? Eta pixkat hortik hasi ginen. Zuen kasuan, Iker, nola izan zen dei hori nola jasotzen duten deia? Gure kasuan Bizipoza elkartea eta gero aldi berean Xabier Zabalak berak deitu zigun abesti bat zegoela... Zuentzat ezaguna gainera Xabier, ez da? Bai, katxi porretazea eta diska askotan parte izan dugu berarekin eta berak oso ondo ezagutzen gaitu, ezagutzen du askotan zer nola gabiltzan abesten eta gure nolako moldaketak Demode Kuarteten estiloa ez galtzeko, ez da? Eta kasu honetan gainera abestia entzun da eta letra baita jakin Anerekin batera jarri ginenean oso erraza izan zen aldi beran entzutean abestia moldaketa ondo egitea. Grabaketa ongi joan zen? Ane, zu izan zinen grabaketan, ez da? Bai, han ezagutu genuen elkar, eta niretzako izan zen oso polita, gauz bada igual zuk etxean iten dezuna ez, eta igual letra bat 1000 buelta ematen dizkiozu, aldatzen dezu hitz bat, jartzen dezu beste bat, eta irudikatzen dezu zure buruan nola geratu daiteken, ez? Baina gero nik ja irudi hortan banekien Demode Kuarteten lana ezagutzen nuen, banekien ahots ezberdinekin eta asko jolasten dutela, baina behin han ikustea eta ikustea nola zuk idatzi dezun horrek gorputza hartzen duen oso polita izan zen. Gainera gauza da hori letra eta nola da mezua ez galtzea bereziki nahi genuen kasu honetan abesti honekin. Eta baita aldi berean Demode Kuartet egiten ditugun abots jokuak eta baita kasu honetan Afrikar estiloko abestia dela eta pixka bat ematea Xabierrek utzi zigun hor pixka lantzen eta hori eta uste dut lortu dugula, ez da gutxi gora egitea. Izan da, Ane, zabaldu nahi izan duzun mezu nagusia abestiarekin? Ni jarri nintzanean elkarteko kideekin harremanetan, galdetzen nien pixkat nire nire pertzepzioa bazan askotan gobernuz kanpoko erakundei edo elkarte hauei buruz hitz egitean badagola arrisku bat edo abstraktuan edo gelditzeko, orduan nik bai eskatu niela egiteko alegin bat, edo nik hoiei eman nahi niela leku letran ez, aipatzeko mesedez gauza konkretuak, edo aipatu dituzten bezala proiektu konkretuak, eta pixkat hortara jo genuen. Ta gero nik buruan neukan beste kezka bat ere bazan, nolabait, eta galdetzen nien ere elkarteko kidei, guk azal zuri duen europear eta privilegio batzuk izan da kanporagoa zenean adibidez, hor nolako harremanak sortzen dian, ez? Eta orduan adibidez leloan edo estribilloan azpimarratzen den ideia bat da, esaten da, ez? Sare auzolan ezko sare, zatoz eta eseri parez parekotasun horri garrantzia ematea edo hor jartzea azpimarra. Bai, Josu, aipatu dugun horren arira, kantuak esaten duen bezala oso garrantzitsua da, ez da, esertzea parez pare. Baina, sí. Baina ni beraiekin nintzen nion, baina han parez pare bereziki han balen bagaude,
han bere goznitasunakin aurrez aurre egoten zea. Politia da, baina ze pentsatu ematen du. Nahi Patxi Plaza hola beina aipatu zian, beha Indian da ibili izan da nahi esan zian, hola kanpoan ibiltzia bilotza bigundu itezula esan zian da ze pentsatu eman zian horrek ez. Eta kanpo ateatze zean eta bereziko horako herrialde bat ez, turismo klasiko eta jundakoan ez, baina horietako eta gu egon gehan bezala mendin, indigenakin zoluan eseri egetzan, loin, uri gabe, argi gabe, eta han konturatzea gu daukagon baliebideen 10 batekin bizikin dezkela eta pozek. Haiek ez dute gure 10 bat ere, ez daukatze. Egia da hiritan eta guain bizikalia dira batzuentzako altxatzen nahi da, orduan haiek hobeto bizia, baina mendi nekazaritza eremuan bizianak, nik imaginatzen ditut nire biramona batxona, baina hoenik aurreago, ez? Agian hemen gerra ostean gure gurasuak eta ere antzeko zen baina ura bazuten inguruan, argiare izango zuten, eta, jana, agian aie baino gehiago baita ere, gehiengoak. Gozatu ezagun orain abestia, esan da esan ari gara, Bizipozari esker, Etiopia Utopia elkartearen abesti berria Xabi Zabalaren musika, Anela Bakaren hitzak de mode kuartet ahotsean, mundu bat, non? Sare gorputza darrak sare, zatoz eseri parez pare, sare auzolan ezko sare, zatoz da entzun parez pare, zerote utopia, gure ametxen geltokia, edo nor hartzen den tokia. Sare gorputza darrak sare. Errealitateko gor bati egindako abesti alai bat, ez da alaitasuna ere transmititzen du. Iker, zuentzat zer da horrelako abesti bati ahotsa jartzea, zuen ahotsa horrelako proiektu batean baditzea? Gauza da azken batean, oso polita, askoz polita iruditzen zaigula, ze azken batean batzutan gainera gure nola da honako abesti alaietan izatea mezu garrantzitsu bat eta pixkat kontzientziatzea pixkat gure publikoa edo guri baita entzuten gaituena edo ez dakiguna gaur egun askotan lehen hitz egin dugu eta gaur egun bizitzen gara askotan guregan ez dugu ikusten ez badikutele jartzen hemen gauzak, orduan musika alai azken batean askoz gehiago hurbiltzen du jendeari ondo pasatzeko nahiarekin, baina aldi berean adi egon zerbait ere pentsatu beharra daukagu uste dut mundua eta mundua behar gaitula pixkat ere izatea honako gakoa oso ondo irutzen zaigu orduan hori. Bai, polita da. Hane, bideokliparen amaieran eskatxo batekin agertzen zara hizketan. Nor da? Da, oantxe justu izena ez dut gogoratzen. Bai, grabaketan egon zen bere amona bai Carmen gogoratzen naiz eta Carmen ere elkarteko... Carmenen Biloba. Hori da, Carmenen Biloba. Carmenen Biloba. Ikusiko ditu hizketan, Anela Baka eta Carmenen Biloba. Akizu zeiran, gure zilborretatik arago mundu aso bat dago, eta munduaren zatiketako bat Etiopia da. Utopia? Bai, txikitik eraginez utopiak errealitate bihurtzen diren Afrikako tokia da Etiopia. Eta lehenago kontatu diazu nola bihurtu daitezken utopiak errealitate. Adibidez, euri-ura dentzako biltegiak eta ubideak eraikiz. Edo Mekereko ospitalerako materiala lortzen. Edo bertako emakumeekin lanketa eginez hilerokoari buruz, gai hauen inguruan lasaitasunez hitz egin dezaten. Utopia aurrera egiteko modu bat da guretzat. Eta nola esaten da Etiopian eskerrik asko?
Eskerrik asko. Jakaniele. Jakaniele orduan Lea, Jakaniele zuri eta Etiopia Utopia elkarteko bolondresare guztiari. Bueno, Lea, Lea, orain gogoratu gara. Ainara, ze garrantzitsua aurrei, gaztetxoei, horrelako proiektuen berri ematea eta balore hau transmititzea. Bai, proiektu guztiak bezala eta gauza guztiak bezala, txikitatik hazia egiten badezu, azkenean, ahonditzen zeanean, beste ikuspegi bat daukazu, ez? Eta beste normaltasun batekin, zen ikuste gauza behik normaltasunez. Luke izan behar programa berezi bat, honi buruz hitz egiteko baizik, normaltasunez inbeharko genituzke gauza hauek. Orduan, hori txiki-txikitatik inbeharteko lan bada. Amaia Agirre, abestiak mezu asko uzten ditu airean, beste bat irakurriko dugu. Zatoz, eseri parez pare, sare auzolanezko sare. Hori ere badio, abestiak ongi jaso du Etiopia Utopiak egiten duen lanaren arima edo esentzia hori. Bai, eta uste horko gonbidatuek garbi esan dutela, parez pare esertzea ez ezik berdinetik berdinera begiratzea ere ezinbestekoa dela. Botere harremanei eta errukizko begiradei bide eman gabe. Auzolotxa egunero sentitzen dugun gizarte honetan auzolana ezinbestekoa da. Eta ze esanik ez emakumeenganako duintasun eta errespetuan. Balore horiek eraikitzeko tabuak deseraiki egin behar dira eta gizateriak jarraituko badu hilekoa ezinbestekoa da, beraz gizakeriak baztertu eta aztertu ditzagun giza baliabideek noraino eman dezaketen. Eta kantuai dagokionez, ze esan, ane beti bezain fin, letra jartzaile bezala ere, proiektuen izendapenak txiki naiz handi fokoen argitara ekartzen asmatu duela iruditzen zait, eta hitzez eraikitako irudiekin egoera ikustarazteko tresnak eman dizkigula. Eta hotsei dagokionez, Demode Quartet taldeak ikutu eta kolore berezia ematen dio elkarlanian, eta hitzai bere lekua emanez, zoragarri eta ea lau ahotsetara hain eder kantatu duten abestia lau haizetara iristen den. Amaia Agirre, mila esker gaur ere gurekin izatearren, ongi pasatu astea, bukatu astea, asteburu ona izan, eta datorren astean izango gara zurekin. Eta zue guzti ere, benetan mila esker gurean izatearren, Etiopia Utopia elkartea ezagutaraztearren, Josu, Ainara, Ane eta Iker, Jakaniele. Jakaniele. Gutxi gora bera, ezta? Mila esker da horrengo arte.